Gazteek euskaraz egin ohi dute eskola eta ikastoletan, baina errealitatea oso bestelakoa da ikastetxea atzean uzten duten momentuan. Izan ere, kasu askotan euskara irakaskuntzarekin lotzen dute, ez ordea aisialdiarekin. Arrazoi horregatik, Bilboko udaleko euskara sailak euskara sustatzeko Arrapasank izeneko programa jarri du berriro ere martxan. 5. edizioa da urtengoa, baina helburua hasierako bera da. Gazteen artean euskara sustatzea eta azken hauei ekimen kultural gehiago eskaintzea. Horretarako 12 eta 18 urte bitarteko gazteei zuzendutako ekintza ezberdinak antolatu dituzte, horien artean Dantzasank izeneko saio hau. Honetan gazteek taldeko koreografiak antolatu behar dituzte, saria eskuratu ahal izateko. Iaz Dantzasank saioak arrakasta handia izan zuen eta aurten ere horrela izan da. Izan ere, aurten 18 talde aurkeztu dira lehenengo hautapen fasera, horietatik 8 lehiaketaren azken fasera heldu direlarik. Guk 8 talde horiekin egoteko aukera izan dugu. Si do re do si do do, la do re mi re do si la sol si la. Orain dela gutxi sortu da, baina jende gehiago dago gure taldean, eta gu laurok etorri gara, zeren eta besteak orain ezin zuten ze oso liatuta zeuden, eta gu errepresentatzailea gara, eta horregatik etorri gara, breakdance egitera, erakusteko pizka bat zelakoa den, eta jendea ikusteko pizka bat, ze hemen Euskal Herrian ez dago iaia ezer, eta hau da Mikel, hau da Paul, hau da Álvaro, eta ni Erik naiz. Eta gaur castinga ea zer egiten dugun etorri gara ikustera, eta ia finalera pasatzen garen. This mix was made with the trial version of Mixmeister. You can remove this message by buying the full version. Hasieran apur betzartu zeren azkenengoan globoekin ez dugu oso ondo egin. Prestatu behar genuen gehiago, baina asko ensaiatu dugu dantza hau. Egon gara eguerdi eta arratsalde ia guztiak ensaiatzen, baina guk uste dugu posibilitate batzuk almenos daukaguzala castingan sartzeko. Feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? My glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with. Talde oso onak daude eta azken partea oso txartoten zaigu. Zitarena eta... Baina esperantza beti daukagu. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Neukan pizka bat
pixkat regular prestatuta eta orduan, pues, ipini gara orduri eta ez gara joan koordinatu. Ezke, klasean daukagu beste dantza bat eta eukidugu arazoak biekin. Ez. Ze esan digu 10 saio behar ditugula? Esan digut ez. Lehenengo kastinean baino beto atrasaigu. Lehenengo kastinean ez egoen koordinazioa eta apur bat... Eta askoz gehiago ensaiatu dugu. Jolastokietan. Bai. Egunero eta... Eta musikarekin ere bai batzuetan ez genuen musika, orduan gehiago kostatu zaigu geratzea ensaiatzeko. There's only two types of people in the world. The ones that entertain and the ones that observe. One baby, I'ma put on a show kind of... Eta faltatu zaiguna izan da koordinazioa. Eta bestea zan digute ondo euki dugula. Bai. Bueno, fama ikusten eta ba hori. Behin betiko gala apirilaren 24an izango da Bilbo Rocken hain zuzen ere, arratsaldeko 7:00 eta Nerea Alias izango da aurkezteaz arduratuko dena. Sarrera gainera doakoa izango da.